Eki, azkenian inbestidura badaukagula, ez egin dizuek, hainbeste poztugean, honegatik? Inbestidura eta paso honetan estatu plurinazionala, erreferendumak, osakidetza on bat, euskaraz bizi, emakume eta gizonen arteko berdintasuna, munduko gozetaren amaiera. Aleluia ez egin, baina zuk zer erredezu esateko. Asteburua da, aleluia, asteburua. Hoi izango da, ze gauza guztiek lortzen da ditugu gore inbestidura, nire santxismoarekin bat, inurre eskizabelek ez dakite, hain gauza baikorrak esango te dizkigun edo ez, euskararekin, baina badira gauza gu jarraituko dugu. Euskararen biziberritze prozesuaz harago, milaka herritarren bizitzen bizigarritasuna baitago auzika. Que pasen a formar parte de un censo de euskaldunes y no euskaldunes vascos de primera y segunda categoría según el idioma que empleen. Bilboko kaleetan, euskararen aurkako oldarraldiaren aurrean esi bat osatzera, euskararekin bat egitera, batu zareten guztioi. Eskerrik asko! Hau da, arnasgunea izan genuena, izan ere badirudi denak Ferraz aldera, inbestidura aldera gaudela begira, ez dakit, Hego Euskal Herrian, hiltzorian denak. Gabon, Idurre Eskizabel Larrañaga, denak ara begira, Ferraz aldera, ez dakit zertan ari garan? Bueno, ziuraski, ez, kontu serioak dabiltzan. Egia da, nien daian bizi naizela eta horrek pixko bat ez nago erabat urruntzen, baina distantzia txiki bat jartzen du. Baina irudi batzuk ikusteak egia esango nuke gure memoria gorpuztu horretan, oraindik ere hor bainak azkaka jartzen dizkigula, ezta? Bai. Egia da, izan ere hori, ez da, atzera pausu hori egiten dugu, eta atzera pausua egin duguna da izugarrizko oldarraldiaren inguruan, behin eta berriz zigorra eta zigorra gure euskarari, gure hizkuntzari, eta hementxe ikusi dugun irudian 70.000 pertsona egin dezue, baina manifestodromoan lehenengoak, egin dugu. Bai, egin dugu eta uste dut gainera ez dela egun bateko lanaren emaitza, baizik eta aspalditik datorren lan baten emaitza. Bai kontseilutik, bai euskalgintza askotariko eta zabale horretatik, eta esango nuke gizarteko genealogia luze baten aldetik, ez da egun batetik besterako emaitza bat. Eta nik uste dut jendetza horren baliorik handiena horixe dela, ez? Batzuetan esango nuke gune batzuetatik ikusten ezten eta aitortzen ezten masa kritiko handi bat dagoela euskararen komunitatearen eta nolabait hizkuntzaren esanahi politikoaren gainean artikulatzen dena, ez? Uste dut, larun bateko gauzarik garrantzitsuena hori dela, eta gainera izan beharko lukeela, diodan bezala, hainbatetan horri jaramon handirik egiten ez dioten indar politikoei arreta deitzeko modu bat eta hizkuntzaren auzia benetan serio hartzeko inflexio puntu bat. Inflexio puntu bat, eta hori esan da, maiatzean deialdia egin zenutenean, zalantza guztia zenituzten, pentsatzen zenuten, ez da, euskararen inguruko gaiak eta bideontatik ez ziren egin orain dela aspaldi batean, da batean esaten duzu maiatzen. Eta gainera ikusita, hori jakin gabe aldez aurretikan, zer izango zirenen kursoko lehen hilabete hauek, manifestazioa eta milaka aldarri, milaka historiren inguruan,
Eta zalantza horiek uxatuak, akaso zuk esan dezun masa kritiko horregatik, ez da? Ze gutxi lantzen dugun, jakitea, bai jendeak beharra duela, jendea sarre dagoela. Euskaraz bizitzeko oztopoak besterik ez dugula, ez da? Eta nahikoa dela. Bai, guk ikusten genuen zailtasun bat, maiatzean deialdia egiten genuenean, batetik oso garbi genuen, egoera oso larria dela, ze oldarraldi judiziala egiaz oso marko estua ari da jartzen euskararen normalizaziorako hizkuntza politikak egiteko, politika publikoak egiteko, hau da, benetako larritasuna egiazkoa da, baina egia eta batetik epaiak eta halakoak ez direla, ez? Errazak sozializatzen nolabait esatearren, ez? Hizkera nik uste nahita oso katramilatxua erabiltzen du, ez? Botere judizialak, arlo juridikoak. Alde batetik, abstrakzio horiek ulertaraztea, jendearen gorputzetara eta bizitzetara eramatea ez da erreza, eta gainera oso premisa faltsu eta gainera arriskutsu batetan planteatzen da guztia, lan eskubideak eta hizkuntza eskubideak kontrajarrita aurkeztean, eta gainera kontrajartze horretan lan eskubide horietan kaltetuena gure gizarteko sektore zaurgarri eta prekarizatuenak balira bezala. Hori da, nolabait, oldarraldi honek daukan zoru diskurtsiboaren parte handi bat. Eta gainera, oldarraldia judiziala da, politikoa da, diskurtsiboa den enean, eta gainera ekinbide batzuk aurrera eramaten ditun enean, eta gainera mediatikoa da, ezta? Eta badakigu gure euskalgintzaren zirkuitorako ibilbide mediatikoa zein den, eta beste batzuren bozgorailuak zeintzuk diren. Horre guztiak zalantza planteatzen zigun maiatzean, baina batzuetan ausarte jokatu behar da, eta egia da, hori da, 70.000 lagunetik gora batu ginela larun batean Bilbon, eta esan dudan bezala, uste dut badaukagula genealogia bat, eta badaukagula baita ere, bizipen bat, milaka eta milaka eta milaka herritarrek gure buruak euskaraz ardazten ditugunean, euskaraz bizitzeko alegina egiten dugunean, badakigu ze nekezia den, eta ze nekaldi den, ze sufrikario den egunerokoan, eta nolabait feminismoak egin duenez, azterketa teoriko horretan, mikromatxismoak eta eguneroko biolentziak diagnostikatzen eta izendatu ditugun bezala, esango nuke euskaraz bizitzeko alegina egiten dugunok egunerokoan ere ez dakit, asmatu behar dugu hitza, ezta? Mikromachismo, Bai. Bai, asmatu beharko genuke egia da. Hortxe ariketa bat, baina eguneroko violentzia horiek etengabe jasaten ditugula. Naiz eta askotan erabat normalizatzen ditugun. Baina gorputzetan dauzkagu, eta uste dut batzutan, horrek berak ematen duela indar bat ezinbestean kalean egoteko. Eta ez bakarrik euskaraz ardazten garenok eta euskaraz bizitzeko alegina egiten dugunok, nik uste du badela baita ere, geruza zabalago bat ulertzen duena eta sentitzen duena eta empatizatzen duena horrekin, badagoela etengabeko injustizia bat, ez? Eta askotan gutxietxi egiten da, masa kritiko hori, bizipen hori, hain kolektiboa dena, esango nuke, hain zuzen ere, oldarraldia, batzutan aktiboago dago, forma desberdinak hartzen ditu, orain judizialki oso aktibatuta dago, oso gauza larriak eta kezkagarriak egiten ari da, baina oldarraldia neurri baten ondokoa, etengabekoa eta sakona delako, ezta? Eta, bizipen hori guztiek, uste dut, besteak beste ekartzen dutela hori guztia. Zuk esan dezun, baitan iragan astean izan genuen hemen gure tertulian,
kide bat hori esaten zuen nik akaso euskera, beste batzuk ezela ez dut euskera sentitu maite izan dudala jaiotzetik ez delako nire ama hizkuntza izan, gerora ikasi behar dudalako, baina argi daukat beti egingo dutela euskararen alde eskubide bat delako. Orduan zuk esaten dezun geruza hori ere, geruza oso zabala da esaten dezu. Azken finean, hemen hitz egiten ari garena da hizkuntza eskubidez. Batzuk maitasunetik bestek, baina hizkuntza eskubidez. Bai, argi izan da. Bai, justiziarik eta batez ari gara, eta gainera ez dugu ahaztu behar hizkuntza minorizatu bat dela. Eta hizkuntza minorizazio prozesuak gainerako zapalkuntza eta bazterketa eta gutxieste prozesu guztiak bezala ez direla berez gertatzen. Baizik eta urtetako, hamarkadetako eta mendetako botere harremanen ondorioz, ezta? Eta justiziaren parte bat bada restitutiboa, ezta? Nolabait egindako kaltea bere onera bueltatzea helburu daukana, ezta? Uste dut logika hori beste zapalkuntza batzuetan, beste baztertze egitura batzuetan oso ondo ari dela ekartzen edo ari garela. Oso ondo ez dut esango, baizik eta ari garela pixkanaka ulertzen, itxasten eta ekartzen, ezta? Eta genero auziarekin hor daukagu, arrazializatutako jendearekin ere, ez? Bueno, pixka behintzat badago gogoeta. Eta badago nolabait konpontze edo ez, bere onera ekartze asmo bat. Hizkuntzarekin, hizkuntza minorizatuekin, uste dut gehiago kostatzen den ariketa dela, ezta? Ikusi beharko genuke zergatik, hipotesi bat. Behar bada, hizkuntza delako gizakiok daukagun ardatz importantenetako bat, ezta? Eta ardatz importantenetako bat den heinean, arlo horretan jasan ditugun zapalkuntza mekanismoak ere, oso erdigunekoak, oso zentralak eta oso egiturazkoak direlako, ez? Eta horren ondorioz hori guztia, zapalkuntza hauek guztiak normalizatzea, are eta normalizazio ikaragarri bat osatu dugula horren inguruan. Idurre, zuek esan duzu ere, eta egia da, ikusi dugu, uztai soziopolitiko handienetarikoa lortu da manifestaziora batera, ongi, badira beti gertatzen den bezala badira hutsuneak, baina, bueno, uztai handia, sakona, anitza, zein da ibilbidea hemendik aurrera? Hori da orain ondo pentsatu behar deguna, ez? Ze, bueno, kontseiluarentzako larun batean 70.000 lagunetik gora batu izana poza da, baina aldi berean ardura handi bat ere bai, ezta? Nik uste dut ardura erasten digula, hain zuzen ere, han bildutako indar hori guztia hemendik aurrera nola bideratu euskararen normalizazioan pausu sendo eta sakonak emateko. Hor, printzipioz bi geruza ikusten ditugu momentu honetan. Lehendik ere, kontseiluak badauka hildo bat zabalik, lanketa bat zabalik, akordio soziopolitikoaren bila, ze batuz aldatu dinamika. Ja dagoeneko badira 130-150 erakunde, oso tankera desberdinetakoak, bertan dugu esate baterako Atletik Fundazio edo Mondragon taldea, baina baita ere mugimendu feminista dago, pentsionistak daude, sosarrazakeria dago, hau da oso esparru erizainen kolegioa dago, oso esparru zabala hartzen du, eta badago abiaburuko akordio bat bizuta beren gainean, ezagutzaren unibertsalizazioa eta erabilerarako eremu erosoak sortzea, ezta? Orain, dinamika horren baitan dagokigun ariketa da, bi zutabe horiek, bi oinarri horiek akordio sozial esaten diogun hori, akordio politiko, hau da, proposamen politikoan nola bideratu. Badaukagu talde eragile bat, horrekin lanketa egin duguna, horren bila. Baina uste dut, gauden abagune honetan, eta batez ere larun batekoa ikusi eta gero, eta horri izan genuen atxikimendu sorta ikusi eta gero, baita ere zabaltzen zaigula premia bat, nolabait momentu hontan aktibo diren
indar politikoekin lanketa egiteko. Hau da, batuz aldatun egin behar da, eragile sozial horiekin, baina uste dut indar politikoekin ere abiatu behar dela lanketa hori. Izan ere argi dago, edo ikusten dana da, judizialki etorriko direra kolpeak berriz ere eta nahiko etengabean dirudinez. Bai. Jakin badakigu elegite mordoska baino gehiago jarrita daudela eta dudari gabe orain arteko jurisprudentziak eta botere judizialaren jarrerak ez digu alde horretatik itxaropenerako bidea handirik uzten. Orduan, alde batetik hortxe badaukagu oldarraldi judizialari zehazki nola aurre egin. Hor ere esango nuke geruza bat baino gehiagoko erantzun motak behar ditugula. Esan nahi dut, epai horietako bakoitza datorrenean zilegi eta ezinbestekoa zaigula horrek sortzen duen ondoeza adieraztea. Horretarako protokolo bat ere aktibatu dugu edo proposatu dugu, herritarrei proposatu diegu, eragilei proposatu diegu, baina nolabait horrek ere behar duela, beste lanketa batzuk ere behar dituela. Esate baterako botere judizialarekin berarekin, ezta? Lehengoan manifaren balorazio agerraldian egiten genitu ez, nolabaiteko eskaera edo planteamendu batzuk eta bat botere judizialari zuzentzen zitzaion zehazki, adieraziz uste genuela behar duela gogoeta bat, behar duela sentsibilitate bat landu, behar duela kontraste bat egin, hori gutxienekoa litzateke, ezta. Eta gero bestetik, lanketa horren barruan baita ere, oldarraldi judizialari zehazki dagokionean ere, uste dut bide politikoak ere esploratu behar direla, ezta. Bakigu, botere judizialaren funtzionamentua zein den, eta hor eragile politikoek ere zenbaterainoko eragina izan dezaketen. Orduan, batetik herritarrentzako, eragileentzako protokoloaren eskaintza, gainera proposamen irekia da eta norberak hartu eta egokitu dezake. Botere judizialari ere eskaera, aztu zait esatea, erakunde publikoez, momentu honetan, oldarraldi judizialarekin daukagun arrisko handietako bat da ikusirik zer muga, zer muga estu ezartzen ari diren hizkuntza politikak egiteko, administrazioetan, erakundeetan ari diren teknikariek eta haien gidari politikoek aldez aurretiko zentsura erabiltzea, aldez aurretiko murrizketa erabiltzea, ezta? Bai, orduan eskatzen diegu ausart jokatzeko, segitzeko euskararen normalizazioak behar duen bideari. Bai, eta indar politikoei lanketa egin dezatela haien eragin ere muetan honi ere buelta emateko. Indar politikoak aipatzen dizkigu Idurre Eskisabelek eta botere judizialaren kontseiluak, organo ezberdinak eta badakigu hautagaiak ere erabaki politiko bidez datozenak direla. Idurre Gabon, horri heldua zain zuzen ere. Badirudi, inbestidura balizko hori gero eta gertuago dugula, Eusko Alderdi Jeltzaleak ere, hori zen azken urratsa, akordio ere, izenpetuta. Aurreratu dute gainera, enpleguan, autogobernuan, baina baita euskararen auzian ere aurrera pausuak izango direla eta legegintzaldi luze bat aurre ikusten duela gainera Alderdi Sozialistak berak esan da. Akordio itun politikoez ari zara hizketan, Madrilen ere beharko da halako itunik euskarak bere ofizialtasun, legezkotasun bizi ahal izate horren bidean. Bueno, pentsatzen dugu, inbestidurarako elkarrizketa eta negoziazio horietan Euskal Herriari edo Euskal Herriaren, beraien eragin eremuko zati batzuei dagozkien gai zehatzak tratatu eta negoziatu direla. Orduan, dudarik gabe, aintzat hartzekoa da hizkuntze auziaren arloan, euskararen normalizazioaren arloan, hizkuntz politikari dagokionean, han ere eskatzea. Ez dakiguna da zenbateraino gertatu den.
Aurrera pausu handiak diote. Bueno, ikuskizun. Oraingoz, ikuskizun, zuhurtzia eta ikuskizun. Ederki, zuhurtzia eta ikuskizun. Egia da, marra gorri bat gainditu dela, edo nola ere, egun hauetan ikusi dugu, oldarraldia badagoela, eskuinak eta eskuin muturrak, honezkero mai gainean jarritako kontzeptuak beldurtzeko modukoak badira, Ayuso berari entzun diogu, estatu kolpe baten aurrean gaudela, totalitarismo baten aurrean, kalera aterako direla, baina mehatxua haratago dijoala badirudi. Egia da, euskararen aurkako oldarraldi honetan, kontzeptu horiekin ere jokatu dela, eta besteak beste, Makarena Olona bera entzun dugu lehen, abokatua da, ibilbide luzekoa, badaki ondo ze saltxatan sartzen ari den, eta kontzeptuak hauexek ziren. Nolabaiteko berezketa arrazista bat gertatu daitekeela, lehenengo eta bigarren mailako ibiztanleak egon daitezkela, eta guztia euskaraz harremandu ahal izateko eskubide hori bermatze bidean, izan kiroldegira joanez, izan renta aitorpena egiterakoan. Badu kaladoa mezu honek, beldurrara egiten du, baina gizartean izan dezake honek bere kaladoa, akaso egon daiteke populazioaren zati bat horrekin identifikatua sentitu daitekena, nahiz eta berez ez izan eskuin muturreko? Bueno, nik uste dut, gainera, Hego Euskal Herrian, honekin gauza berezi bat gertatzen zaiguna. Bueno, pixka bat kokatzeko, zure galdera. Kontseilutik, behin baino gehiagotan, azpimarratu dugu oldarraldi judiziala olatu erreakzionario baten parte dela. Beste auzi soziopolitikoekin gertatzen ari den, olaztu erreakzionario beraren parte badela oldarraldi judizial hori. Eta gainera, Espainiako estatuaren baitan edo diren beste hizkuntza gutxituetako, katalanez ari naiz, gallego hiztunez, galiziera hiztunez ari naiz, asturiera hiztunez, antzeko diagnostikoa egiten dute, ezta? Gainera, haietako askok, eta ari naiz aiez Valentziaz edo Balear Uhartetaz edo Galiziaz neurri batean baita ere, PP Vox, Valentzian eta Balear Uhartetan, PP Vox kidetza horren ondorioak zuzenean jasaten ari dira. Baina gurekin hitz egiten dutenean gauza batek deitzen die arreta. Hau da, beste leku, beste herrialde horietan, beste nazio horietan, eskuinaren eta eskuin muturraren oldarraldiaren edo diskurtsoan kokatzen dena, hemen neurri baten ezkerreko sektoretatik ere badatorrela. Hau da, Makarena Olonak oso hitz zehatz, esplizitu eta garbiekin esaten du. Baina hemen ari gara ikusten, bizitzen eta gainera aspalditik segregazioaren ideia, bazterketaren ideia, hizkuntzak, ez hizkuntza auzia, baizik eta euskarak eragiten duela, hori PSek behin baina gehiagotan baliatu du bere kanpainetan, adibidez, ezta? Edo ikusten ari gara, momentu honetan, Podemos edo, parte bate behintzat, diskurso horretatik oso hurbil dagoela. Ez da modu esplizituan, baina gertatzen ari da eta ikusten ari gara. Egiten dugun irakurketa honena da, olatu erreakzionarioek azkenean ardatzak mugitu egiten dituztela, ardatz orokorrak. Eta momentu honetan ardatz orokorra oso eskuinera mugituta dagola. Orduan ezkerreko diskurso asko ere, nahita ez, eskuineragoko bihurtzen direla. Eta bereziki, uste dute sektore horiek sortzen dutela kezka, gure gizartean daukaten eraginagatik, eta uste dut sektore horiekin egin behar duela euskalgintzak eta egin behar duela kontseiluak elkarrizketa zintzo eta zabal baten ariketa. Ze uste dut oinarrizko galdera baten aurrean ere bagaudela, ez? Zer ulertzen dugun guztiok ere euskararen normalizaziotzat. Zein horrez dago euskararen normalizazioaren kontra. Baina euskararen normalizazio esaten dugunean, bakoitza zer esaten ari den, uste dut badela argitzeko garaia eta zintzoki
kontrastatzeko eta eztabaidatzeko garaia. Zentzu horretan, galdera zehatza ere, Hego Euskal Herrira, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoara ekarrita, eztabaida guzti honetan zehar lerro ezberdinak gurutzatzen ari zaizkigu, Ferrazeko movida guztia aipatu dugu, baina gerturago etorrita, manifestazio jendetsua bai, baina paraleloki hezkuntza legearekin ere izugarrizko zalaparta. Eta beste behin ere hizkuntz eredui dagokienean badirudi, atzera egiten ari garela, egin batean, behintzat, eztabaida mediatikoari erreparatuz hasita, zer gertatzen ari da? Zein da orain arazoa edo berriz ere, beldurra diote hizkuntza eredu horiek, hezkuntza legearen baitan ezakit, berritzea, eguneratzea, eta kaso azken hamarkadetakoak emaitza honik eman ez duela aitortzea, zeren beldur dira? Hezkuntza legeari dagokionez, kontseiluak gainera egin du ibilbide nik uste dut oso luze alde batetik eta interesgarri bat, ez berak bakarrik egin duelako, baizik eta hezkuntza komunitateko eragile askorekin egin duelako eta proposamen zehatz bat ere jarri du mahai gainean. Hau da, hizkuntzaren korapiloa, hezkuntza lege berrian, autonomia erkidegoan, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa nola askatu beharko litzatekeen proposamen zehatza egina dauka. Diodan bezala, gehiengo sindikalaren babesarekin, hezkuntza komunitateko kide ia gehienen babesarekin, adibidez ikastolen elkartea dago, baina EIGE publikoa ere badago. Eta helburu hori hartuta, hezkuntza lege berriak berma dezala etorkizuneko belaunaldiak euskalduntzea. Euskararen normalizazioan urrats bat ematea. Orain arte, hezkuntza lege proiektuari hainbat akats baino utxune ikusten genizkion, gauza batzuk noranzko honean zeudela, helburu hori ipar hartuta, baina lausotasuna, utxunea ikusten genion, karo, sorpresa izan da, ez, eskatu eta eskatu, ez, hau zehaztu, ze egia baldin bada, egia izateko, ibilbidea bukatzerakoan bebi irekin bukatu behar dutela, bai euskaraz eta bai gazteleraz, beste zehaztasun batzuk behar dira honetan, ez? Orduan gure eskaria behin da berriro hortik joan da, eta sorpresa, ez? Urratsa alde hortara egin ordez, jada denak, baina baita Jaurlaritza ere gainditutako eredu batzuen aldarrikapenera itzuli denean. Uste dugu hor badagola eta batzuen ikuspegi bat, euskararen normalizazioa zenbateraino duten erdiguneko, eta pesez ari naiz zehazki, hor erronka bat jo dela, azken momentukoa gainera. Eta guretzako oso arduragarria, oso kezkagarria, diodan bezala, beste noranzko batean jo beharko lukelako oso, eta hortara jo ordez atzera eraman gaituelako. Hala ez da daukan arazo bakarra, hezkuntza legeak daukan. Batzutan, momentu honetan, hortan ari da fokalizatzen guztiz, beste lausotasun batzuk ere bazituen lehenagotik, baina arduragarria dena da, horietan aurrera egin ordez, atzera egitea. Zentzu horretan, Ferrazen egindako akordio horrek Eusko Alderdi Jeltzaleak akaso eragina izan dezake, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako Alderdi Sozialistan, halako aurrera pausoak espero baldin badira, Euskararen nagusian? Bueno, Ferrazen akordioa ez du Eusko Alderdi Jeltzaleak bakarrik. Azkena bintzat, bai, Euskararen nagusia mahai gainean jarri duena, baintzat, bai. Bai, esan nahi dut, hor ardurak Eusko Alderdi Jeltzaleari eskatu behar zaio, baina uste dut Bilduri ere eskatu behar zaiola. Hau da, akordioak egin dituzten guztiei eskatu behar zaiela honetan ardura. Bukatze aldera. Hezkuntza legea aipatu dugu, eta Euskal Herrian euskarazek Bilabonen egindako jardunaldietan hainbat iritzi mahai gaineratu ziren berezik interesgarriak, naziotasunarekin lotzen zen euskararen auzia, hizkuntzaren auzia, baina belaunaldi berriek hala iradokitzen zuten nolabait akaso euskara erromantizismoarekin hainbatean ere lotzen dela, eta hori bera, ikuskera hori agian eguneratzeko une ere izan daitekeela, garai berriak eta ikuskera berriak eta
ikuskera anitza hauek euskaraz bizi eta euskaraz ere bizi aberatsago bat izateko bide horretan. Eztabaida hauek ze nondik ikusten dituzue? Nik uste dut guztiak direla interesgarriak eta zenbat eta begira da euskaraz aritzeko motibogintza zabalagoa izan, orduan eta hobeto. Dena den, eztabaida hauek ez dira berriak. Esango nuke hor bizi garela txiribuelta erraldoi batean euskaldunok, beste gure gutxitze horrek, gure minorizazio horrek, gure konpleju horrek eramaten gaituelako, etengabe justifikatu behar izatea gure buruari autu batzuk. Orduan, batzutan igual konplejuak kendu eta igual arrazoia bilatu partez gorputze hitz egiten usteare ondo legoke. Ondo legoke, oso ondo ikusi horrekin behin eta berriz titularraren bila, eta beti esaten diot ekinari, utzi, lasai, titularrak ez dira beharrezkoak, ez agobiatu gure elkarrizketatuak, ondorioz ni galdera sinpleak, Sánchez ala Feijóo, Idurre? Abagunea ikusita eta ikusten ari garen irudi batzuk, lehen aipatzen genuen, gorputzera ere, azka eta mina ekartzen digutenak ikusita, ez bereziki gustuko dugulako, baina Sánchez. Zailagoa, kaso, etxera ekartzen zaitu dalako, Urkullu ala Otegi? Emakume bat, mesedez. Emakume bat, mesedez. Jo, bildarratza lahotxe handian esango nizuke, egia da ez daukagu, barkatu, emakume mordoa ditugu, baina lehen mailan, badirudi, ez dakit, akaso beldurra digute, baina galdera eginda daukat, etzera eskakeatuko. Esango nuke, bien artean, euskararen normalizaziorako hezkuntza lege bat orainik posible zen momentu hura. Horixe da, erantzun diplomatikoa eta titularra atea gabe orain ere. Idurre, benetan eskerrik asko, hemen izateatik, gurean izateatik, eskerrik asko egiten duzuen lanagatikan, kontseiluan, eta denak batera, hobeto joango zaigulako, ze ez datuzte munduko garai hoberenak, baina beti esaten dugu baikor eta aurrera. Bai, eta gainera, baikortasuna eta itxarupena gero eta gehiago jarrera politiko badira. Guztiz. Bai dara titularra! Tak, lortu dugu. Mila eskerri Idurre. Ale, eskerrik asko. Eta zure hortxe jarraitu, izan ere oraindik gauza pila baditugu eta zuentzako. España acaba de despertar, hijos de puta. La policía ha cargado contra los manifestantes patriotas, tenemos a varios compañeros heridos. Esto es una vergüenza. Por puto defender España. ¡Felipe Machón! ¡Defiende tu nación! ¡Cobardes! ¡Os tenían todos que ir a bailar en Barcelona! 12 seconds later. Barkatu, ohitura ez da egin lerdo hauek ikusita edo. Gabon, Miren eta Martxelo, lehenik eta behin Martxelo, zorionak. Kazetaritza saria, zure ibilbide profesionalagatik, ibilbide oso motza izan duzunez, bazan garaia ere horrelako saria ematekoa, ez da? Bueno, nire lan bada, kuadrilan deno daukagu lagun gaizto bat, eta horrek itzuli zidan euskara errealera, esan zidan, itzuri eman dizute joan zaitez behinko saria. Eta gero, nik uste dut, lehenko nintzen nuen elkarteko jendearekin esan nion sortu barutela beste sari bat, pazientzia handia daukan erredakzioaren saria, ez. 30 urteko ibilbide hortan, erredakzio oso batean da, ni aguantatzen 30 urtez, beraz uzetaiek enbezi dutela. Sari bat tartean Idurre. Horixe, redakzioari sari handiena edo, bueno, sari txiki bat, Martxelo, ez dela sarretuko zaigu ekine? Bai, alaxe. Aurtengoan kolpez-kolpez da saritua izan, baina kolpez-kolpeko platotik edo eta telematikoki analizean aritzen diren horiek bai. Beraz, pozarren gaude, tira, Silbe Intxaurrondori ere bideo bihurri ederra egin genion Feijóorekin, eta 300.000 ikustaldi izan ditugu TikToken, hori ez da marka txarra. Tira, edonola ere, guazen kazetaritza sarien ekitaldi horretara. Eta ikusi duzuen, berriaren txio horretara jo dugula, berria, Euskaldun egunkaria. Aipatzen genizuen, Iñaki Petxarroman, zenbat kontu ikasi ditugun berarekin, ez da, ingurumenaz, klima larrialdia, haize errotak, Jaurlaritza jartzen dituela batzuk, Madrildik beste batzuk datozela, Donostiako erraustegia, hau papetxa.
Klima eta ekologia krisiaz horren beste lerroburu betetzen ez ziren garaian, berriak eta egunkariak orri asko idatzi zituzten gai hauen inguruan. Beraz, entrenatuta harrapatu gaitu egun munduak bizi duen ekologia krisiak. Eta Martxelo entzun berri duzu, redakzioari saria, baina aitortuko diogu saria bere izenean zijoala, aztu egin zegu, Garaikurra ekarriko ote zigun gaur ona, baina bera gaur gurekin izatea, baizue, guretzako ere, poza. Nien nintzake gaur ezer izango kazetaritzan, zuekin ikasi ez banu. Bizitza luzea euskarazko kazetariari, plazer bat izan da urte hauetan zuekin lanitea. Saria ez diguzu ekarri ona, bazpare ez da? Garraio publikoan etorre naiz eta daukan pixoarekin iritsiko nintzateke. Ez da Igual eman ez digutelako lapurtuko diogun beldur. Zuen imaginatzu zuen trenean, hartu trenean, tolosatuko nena eta gero autobusa. Kiroletako bolsa, nolako gauzak? Imaginatzu zuen olako gauza, sari batekin. Zepolita, olako batekin. Bazpare esaten zandia, nahi mandiate, bueno, petxari ere zorionak, egia. Jendea pensatu zu, sari batean mandiate. Guztiak kalean pasatzen du sari eskutan. Claro, baina akaso izan daiteke. Zangoz pentsatuko dute, ze parranda indun, gau pasein eta dator bere saria besapean hartuta. Ze polita, sariarekin. Bueno, bueltatzen gara, hasieran ikusi ditugun irudi ederro horietara. Martxelo, zurekin hasteko, ze giro dago Madriden, ze giro dago investiduraren inguruan, ja akordioa bai, eta ez dakit kaleak sutan, edo kalearen atzetik erabaki politikoak ote dauden sutan? Bueno, investiduraren gozela gauza jakina zen, hauteskunde gauetik. Gero gauza guztiak berdute trataleidade bat, antzerkia, eta gu falta gara, eta gurekin ez dute itzein, da horrekin itzen bote bestean itzen berute, hori urte asko dara batzagu honetan, badakigu ze gertatzen den, badakigu kalkulagailu parlamentario ematen duen, eta non bakago. Hori Rajoiren zentsura mozioarekin gauza bera gertatu zen, genekin aterako zela, ikusi eta zentzuk eman bortzuten botoa, inork ez zion babesik emango Gürtelen epaiketaren ondoren, eta epaiaren ondoren inork zion babesik emango. Zer gero EAJ-ko kibilizien esan ez azken momentura arte, bazekiten hori ostogun ostial baten izan zen, astartetik bazekiten ja EAJ-ak Sánchez eralde maguzula agota. Madriden daun giro bat, hau pasako da urregoa honetan, ezinezkoa delako tensioni ustez, baina tarratu guztiot gainera etorri dela kordia Brusselasen horren azkar kontatu delako denak, aizela ja panorama itxusten. Mezuak pregolpista dira. NATO-n sozialistak sartu gintuztenean, esaten zuten gainera, zetozen Espainiako ustezko golpe batetik, zetozen. Eta, bueno, NATO berme bada golpek ez izateko, eta Europako Batasuna beste berme bada ez. Bueno, igual irakurketa hori ala da. Gaur egun oso zaila da estatu kolpea. Nik galdetu diatu NATO, uste duzu estatu kolpeatu horitek? Estatu kolpeatu ez da egongo NATOren barruan dagoelako Espainia, eta Europako Batasunen barruan ere bai. Europako potentziak eta estatu batuak ez duk luketen hartuko lako gauza bat. Baina bado mezu supergolpista batzu daude, badaude 36en estatu kolpea, baina Frankoren kolpea, baina lehenago, jatetzu lehenago entzuten eta irakurtzen ziren mezuak eta Espainian otsailaren 23ko ura baino lehenago zutabetan irakurtzen ziren mezuk orain entzuten egia kalean ez. Beraz, bado pregolpista, ez du izan kolpeatengo deni, baina bado pregolpista eszenario bat, adierazpen batzuk oso larria denak egin artean, botere judizialaren kontseilu nagusiaren 8 kidek egindako, hori da kolpearen oinarri teorikoa hor dago kolpean, ez da egongo, baina hori da kolpe bate barduna, Ez da egongo, baina hori irudikatu nahi dute, ez da, azken finean, egongo denaren beldur hori. Trumpismo, bolsonarismo, eta horrein irrogan, jaiak ikuste du, oso ondo, kongresoa, estatu batako kongresoa azatut, ez? Saltatu dute. Gero Bolsonaroren kasuan saltatu zuten nango Bizpairu gauzite gorena, eta Bizpairu gobernoren egoitza, eta Bizpairu egoitza emblematiko Brasilien. Eta hori, guk era bai. Bai, nieko izan behar nuen, ez? Mimetismo bada. Bai, irudiak berez barregura pixka bat sortzen dute, ez? Esan nahi dut, legezkoa den zerbait egitera doa, Sánchez, da akordioak lortu, eta akordio horiek baliatu gobernua osatzeko. Eta horren kontra badakite, berez ezin dutela gauzeak egin. Martxelok esan duen bezala matematikak dira. Matematikak ematen diete eta egin egingo dute. Eta horren aurrean, eskubia hartzen ari den jarrera, beak esan duen bezala da irudi trampista hori, ez? Kaleak hartuko ditugu, mozorrotutar, irudi
kanpotik ikusi da oso ridikuloak diren garai bateko mezu zarrak eta horrela, eta orduan beldurra sortzen dute, eta beldur horren eragina ez da seguruna estatu kolpe bat izango, ez du tokirik estatu kolpe batek horrelako egoera batean, baina bai lortzen dutena da gauzak baldintzatzea. Eta gauzak eskubialdera jotzea. Esan nahi dudana da, Madriden sortuko den baldinezko gobernu progresista horri eskuak neurri batean lotzea. Eta hori da lortu nahi dutenak konbokatorio horiek egite dituztenak. Horrela joaten dian herritarrak egongo dira denetatik, batzuek benetan minduta daudena, beste batzuek aprobetxatzen ari dienak egoera bere mezurrantzio horiek eramateko eta horrela, baina horren atzean nik uste dagoena dela hori konbokatu eta hori sustatu dutena edabideetan eta horrela, bilatzea dijoaztela baldinezko gobernu progresista hori alik eta neurri gutxien hartzeko, eskuak lotzea nola, bai, desatea, kontuz, hemendik hau daukaztota zai. Bada beste helburu bat, estrategia ez bada atrebentzia handia, posible ez diet esaten normalean gure gonbidatuei erropa kentzen hasteko, baina posible zeruke txamarra kentzea, kazara kentzea, audio teknikariak esaten diate, entzuten da, eta esan dut, bai, nik nola esango dion nire gonbidatu bati biluzten hasteko, lehenengo aldia izan da. Musika egokia, fondoko musika egokia. Musika egokia jarri zartu gero, eta Martxelo bai. Bada beste helburu bat, eskutuko eta da, eskuin muturrak eraman nahi dula bere alorrera Feijóo. Bai. Eta orduan Feijóo dago, hartuzun kargua diraziz, ni zentrokoa naiz, bera, zentro izateko zen modua, ni zentrokoa naiz, eta orduan, Feijóok ez dauka aliaturik, eta orduan behar ditu aliatu etorkizunean, bere aliatu klasiko izan dira ziu bere garaian, orain Junts ez da ziu, eta EAJ-arentzat zinezkoa da, orain, egoera politiko honetan, Alderdi Popularrekin akordioak egitez. Orduan badago joera bat, edo badago estrategia bat esateko behartzeko bera jarrera gogorretara eramatea. Eta orduan ez palin badago kusten, ez du zerreiten, ez du zertzako balio, inutila da. Eta egiten balin badago, egiten balin badu, mozu egiten diozu aukera beste aliatu batzuk izan etorkizunen. Eta orduan, behartzen dute, hasi zen radikalizatzen, gero atzera indu, esan du ez dela horren behar, hori ez dela onartu, horren ondorioz, Katalunian daukaten bost alkate euskate bakar. Batek dimisio mandu, azarre Feijóok kondenatu ditulako, kondenatu edo, esan dulako ez dala adoz egiten ari denak. Zorun badago, eskuin muturraren zabat, eskuin muturraren borroka hortan, hauteskundetan gaizkiatez zaien, Voxe bera indu. Eta orduan errekuperatu nahi duten ustez Interra eta PP-ren sektore bat eraman Voxera, Voxetik, PP-en zegoena Voxera joan zen, Voxetik PP-ra etorri da, itzuli da azkeneko hauteskundetan. Eta berriro berreskuratzeko alegin horretan, tensio egiten dute, eta honen biktima eta Sánchez da Feijóo. Horren baitan zuk esaten duzuna, esan duzu beraka egin zutela hauteskundetan eta hor norgehiagoka orain hasi dira, beti oso estadistika zaleak dira, askotan estadistikak ez dira ondo ateratzen ikusi genuen azkeneko hauteskundetan, orain esaten dute, orain berriz errepikatu ezkero, irabazi eta gehiengo bat irabaziko lukela Alderdi Popularrak Voxekin. Ez dakit erakustaldi hau eta gero hori posible litzateken? Honen aurretik ere bai, posible litzateke, zen dute, bada Alderdi Sozialistaren boto emaile lehenkoan Sánchezek entzun inkesta afilatura arten, eta oso ontatzitzaion. Bizkorra da beha ezalakoa, eta ja funambulista bada. Bere ofizioa eta presidentea, bere ofizioa funambulista bat ezala, bilorra ez heldutak kable baten gainari biltzen, ohituta gustartu dio, eta mandu bere inguru naturala orain, hor bizi dela, kable hortan bizi dela, eta orduan beti ondo dijoa ez. Baina, Alderdi sozialistari boto eman dion zenbait jende ez daula ados Sánchez egiten edirekin hori hola da. Eta orduan segurazki jende horrek PP-ri emango lekutuak. Gertatzen da, Voxek kaleko istilu hauen ondoren eta ondorioz PP zenbat eta gehiago radikalizatu. Orduan da zailo gaukala soren boto emaile hori radikalizatu eta ridikulizatu egin ditu PP. Nahi eta esan azkenean ez dezaguna ahaztu, Vox PP izan dela beti. Lehen Vox ez zegoen, bosteko bozka emaile guzti horiek PP-ri ematen ziotelako bozka. Orduan, Vox da nolapaiteko alegin bat
PP erdigune horretatik eskubirago eramateko, esateko gugea benetako Espainiarrak, eta orduan eskubirago eramateko. Baina azkenean denak berak dira, eta orduan indarra batatik bestera joan etorrian ibili. Baina horrek zaildu iten dio PSOE-ren bote maile hori gustora ez dauna Sánchezen estrategia eta akordioa hauekin saldu iten dio PP-ri bolte matea. PP oso urrutia eramandulako bosek. Ez orduan horreti dabiel, horreti zatu guztionen biktima, Alderdi Sozialista biktima dauzkalako bere egoitzak erosotuta eta pintadak eta agresioak dira. Hori hola da eta ezin da arindu ez, ezin da. Baina frivolizatoren gura. Baina politikan, uste biktima Feijóo dela. Ez ezaguna aztu, Kataluniako galdeketan, independentziaren galdeketa egin zuten haiek auziperatu zituztela, ekintza askoz ere xumeagoengatik. Osea, horietako askok daukate oraindikan ere epaiketa eta zigorraren mehatxua horrelako gauzak, baina askoz ere arinagoak egiteagatik, urna batzuk eramateagatik, ez? Eta hauek berriz ematen du pasako direla inolako eraginik gabe. Seguro, gainera hor, esatzet fiskaltzak ez dula, kenduta txilotu dituzten horiek ez dula, gaina denak arpegiak irian nahi dira gehienak, orduan oso erresa da. Lokalizatzen, baina nuzet Alderdi Sozialista inguna aldela behintzat, hau pasatzen utzi aldean azkarrenak, gobernatzen hasi, badaki... Gainera politika egiteko garaia da, eta ez auzibideratzeko garaia. Badaki tensio horri ezin zaiola utzi, denbora luzez. Hori da, ezin zaiola utzi, eta ezin da gehiegi zapaldurez, eta horrek zure kontra egin dezake. Nik uste du politikarako garaia da. Esaten ari dira Madriden kazetariak, espero dutela, gobernuen prebizioa dela, asteburuaren bukaerarekin bukatuko dela. Bukatuko dela historia guztia, ez da? Prebision ikusten da investidura, Eta gobernuak espero duna. Asteazken osteguna, jarri dute edo esaten dute data moduan. Bueno, ikusi duzue. Iongo da konzentrazio bat, segurazki, haundia kanpoan investidura ematen denean, hori iongo da. Eta irudi hori Europara begira ere? Bueno, pakizu Europan... Europako batasunean badago inglesez esan despersio bat kezkatu zaitez zure arazoaz, mind your business, orduan zira sartzen normalen bat alzaren. Ez badie eurei eragiten zuzenean. Ez ezagunazu Berlusconi auki zutela. Bueno, bai. Probatu zuenean, eta orduan Berlusconi ez bazuten bota. Eta ez dezagunaztu Europan momentu honetan giza eskubideen debekoak, adierazpen askatasunaren debekoak zilegi direla, eta orduan nik ez dut uste larrituko direnik, beste herrialdeetan gertatzen denekin. Europak larritzen gaitu gehiago, gu gaiei baino. Bai, ekine? Bai, eta aipatu duzu, ondo aipatu gainera, Kapitolioko irudiren bat izango ote da baita Espainian ere, espero dugu ez, baina ez dakit karikaturizatuta, ez dakit gure kuadrilan jarrai pedal aipatzen da, ez? Halako serie ezagunak bazirela, baina ez dakit ze itxurarekin agertu daitezken kongresuan, kanpoan atarian baldin badira ere. Edo nola ere, Ferrazen Alderdi Sozialistak guzti honi amaiera beralakoan eman nahiko badio ere, Eusko Alderdi Jeltzaleak bere protagonismoa bilatu beharra du, joko guzti honetan, joko honek izango duelako bigarren partida bat, eta badakizue politika gintzan inoiz ez dela bukatzen partida, bata besterekin elkar batzen zaizkigulako. Izan ere, Mertxe Aizpurua hemen bertan izan genuen, aurreratu zigun, zenbait kontutaz gauza zehatzetaz ere hitz egin zutela, eta Eusko Alderdi Jeltzaleak bere agenda propioa ekarri du, autogobernuan aurrera pausuak, euskararen auzian, enpleguaren konpetentzietan aurrera pausuak izango direla, bi euskal agenda izango ote dira Madrilen aurrerantzean, beti ere, Sánchezek aurreratu du, legintzaldi luzea espero dutela, beraz, legintzaldi luze horretan bi euskal agenda izango ote ditugu, noiz deituko ditu hauteskunde horiek Urkullu jaunak? Ez zaio... A ber, bueno, bat utziazu, nabardura txiketeten hizkuntzaren inguruan. Hizkuntz politika Jaurlaritzan esku dago, Nafarroko gobernu esku dago, eta Iparralde Elkargoan esku dago, eta horren ondoren aldundiak, eta gero udaban. Beraz, ez balin bada Europaren presentziarekin egia da, EAJ jeloskor jarritzela Katalanek egindako lanaren ondorioz Espainiako kanporazatuko ministroak zentzunean Katalanaren ofizialtasun alde ingo zula Europan, eta horrezatzu bai, gure bai, ez gure bai, baina zarata aiekata zuten, eta negoziazio mailan puntu hori jarri zuten Katalana, ez euskaldun. Hortaz jabetuta, konturatuta, bere garaian ez zutela agendan sartu, borain sartzen nahi dira.
Euskal Herriko, kasu honetan Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabako hizkuntz politikarekin zer egin, eta zenbat diru gastatu, eta ez dakit zenbat gauza egin, eta zenbat diru eman hamaika telebistari eta zeman, hori Jaurlaritzaren erabaki bada, edo Aldundiarena, edo Udalgarena. Hori da Espainiako gobernura. Ero litezke Euskaltzaindiarentzako eta Eusko Ikaskuntzarentzako eta ez dakit zeinentzako diru gehiago Espainiako errekontuetatik, modu simboliko batez, simbolikoa behar balin badira, ona ez, ondo. Baina ez ezagun hori ezatu duzu. Hori lore jokoak dira, ez? Gare batean aurreko mendearen hasieran modan zauden, lore jokotan ari ote dien orain ere, ez da inoiz izan. Zuk esaten duzuen bezala, Euskaldun inporta zaiguna da, Euskal Herrian gure hizkuntza eskubideak bermatuak egotea da, eta ez hainbeste Espainiako parlamentuan zer egiten den eta horrela. Hor indarra egin beharra dago, eta hori bermatu behar dutenak hemengo erakundeak dira, eta ez kanpoko erakundeak. Nik uste dut, EAJak derrigor ekarri behar zuela titular bat, eta oraingoan hizkuntza eskubidea nahi izan dela, baina betiko moduan uste dut gehiago jokatuko duela abiadura handiko trena, dagokion eskumenen kudeaketaren kontuetara eta gizarte segurantza. Gizarte segurantza. Baina seguruna hori izango da Espainiako gobernuak alduen neurrian sekula utziko ez duen kontu bat. Beraz, jokurako ondo dago, baina hemen azkenean hori da jokatuko dena. Bi agenda egongo diren, espero dezagun, espero dezagun herri honek gaitasuna erakustea, desadostasunak eduki arren, gai batzuetan elkarrekin indarra egitea eta gai batzuek aurrera atera ahal izateko orduan. Espainian ez dakit ze gertatuko den, baina gai gera hemen pentsioduna gutxieneko 1.080ko pentsio hori bermatzeko hemengo eskumenekin hori egiteko, elkarrekin egiteko prest gaude, horrelako kontuak uste dut adostu beharra dituztela Madriden ditugun ordezkari guztiak. Bi agendango dira, sentitzen dut. Bai, baina adostasun batzuek dara iritsi beharko dugu gure artean. Ez, hauteskundeen eragina inbesteko izango da? Baina ez hauteskundeen uste dira proiektu politiko, bai, divergenteak iaia, paraleloak baino. Baina, horretan ere... EH Bilduren agenda dira politika sozialak guri eragiten digutenak, eta gero publikoki aipatu ezin lehen beste kontu hori. Beste lerro batzuk. Eta kitxo, hori da. Eta AJ-anenak edo da gestioaren inguruko gauzak, gizarte segurantzaren oso komplikatua da, zondo esan duzun bezala. Abiadura handiko trenarena da gauza bat, nik ez dut uste... da guk sartu dugun diru guztia noizbait berreskuratzeko esperantza. Abiadura handiko trenaren finanziazioa Espainiako gobernuarena. Bai, baina ez du... Ez baina okuparekin zatzen da, dirua, gero bakit hori izaten dela kale, baina izan gaitezen zorrotz, holde hortatik, besto ezak gustatu ez trena. Baina Araba eta Bizkaiko tramoa apatzen du Espainiako gobernu, eta Gipuzkoa apatzen du Eusko Jaurlaritzak kuporetik endut. Beraz, diru hori, eta trenaren gaina, gero Jaurlaritzako kentzun da ematen du tren haiena dela. Eusko tren baliz bezala, baina tren hori da Renferena eta Adifena. Adifena da, beraz Espainiako gobernuarena, Garraio Ministerioarena. Gero eskumena balin badator, izango da Jaurlaritzena, edo ez, Katalunian asko jota rodali ez lortut, ez dute horrendi lortu abiadura handiko interautonomikoa diren trenen eskumen ez dute lortu. Baina hortik aparte, hori da gauza sekulan iristen ez dena. Utzezo gozat esaten, 2005ean, argiak intzion elkarrizketa bat, orduko Ibarretxeren garaiko aman sailburuari. Eta 2005ean izan zuen amanek. 2010erako ez bauko dutrena oso gaizki pasako du. 2010erako ez bauko dutrena. Bizkaian gehien saltzen den egunkariko kazateratek egin zuen, behin horra zabat, denboragrama bat edo, erakusteko zenbat aldiz agindu zuten etorriko zela. Eta horren dela ja bi agindu 12 zen, beraz 14 agindua dela. Eta egun hauetan filtratu da ministeriotik 33, ez 28, eta 33 izango zen. Eta esatu zu. Uste gainera Jaurlaritzan, gaur egun garraio saila ez daukate AJ-ko, nire ustea da, trenaren kudeaketa egokilako, trenaren eskaera egokilako, eta uste dira, reduko leiten dira, aldiro, data batzuk ematen, eta esotu bida, hartu ezazue sozialistak daukate gaur egun Jaurlaritzan, garraio eskumena, garraio kudeaketa, eta zuek sozialistak izan da, konpontu zaitezte sozialista maileko sozialistakin, aber bukatzen den. Bai, baina EAJ bezala, nahiz eta garraioaren eskumena espeseren esku egon eta horrela, Osakidetzaren kudeaketa ezin dute saldo hauteskundei begira.
Ez, hor utxunera, beti izan du dira kudeatzaile onan irudia eman duen alderdi, sendot, ez da gizten, eta orain irudi horrek aulezi desenteak ditu. Orduan, Osakidetza ezin dute saldu, eta bestelako hezkuntzan edo horrela, hoi ezin dute saldu, orduan trena gelditzen zaie. Eta trena jarraituko dute saltzen gure arazo guztien irtenbide gisa. Eta gainera trenarekin gertatzen kontrazen bat, ikuspegi espainolista batetik, zu balin bat zaude Madrideko inteligentzia bulegoan, tren horrek balio du eskualerra espainolizatzeko. Ez dut ulertzen Espainiaren estrategia espainolizante batetik, espainolizatzaile batetik, zerratik ez duten tren hori askuzazkarago egin, tren horrek balio du periferia zentroa emateko, ez zentroa periferia emateko. Normalen gauza horiek, errepidek daude beti Gipuzkoan gertatzen da, edo Bilbon, hiriburari begira. Alegia, denok joan behar du hiriburura, eta hiriburuko kostaiten zaie provintzia atertzea, ez? Beti izaten da, Donostia, bide luzeago daula, Donostiatik Arrasatera, Arrasatetik Donostia baino. Eta horregatik da, korrika hain garrantzitsua, 10 kilometro ordukora, bailara guztiak ezagutzeko aukera daukagula, eta berez ere Euskal Herriaren geografia bereskuratu, ze jende gehienari azortzia, bai, hemen dago Eibar, zera, Bilbo, baina gero beste bailara batzuk aipatu eta arrastorik ere ez. Galdera bat egin nahi nizuen, ze demonio gertatzen ari da? Eusko Alderdi Jeltzalean Josu Jonen adierazpen horiek, mehatxu zuzenak, orain investidurarekin Sánchez beraurekin argazken aterako da, hori indartu nahi dute, ikusi dugu Ortuzar bera de Andresi egurra ematen, Euskal Herriko Ayuso berria dela nolabait iradokiz, bizefalia horretan, badirudi, hala eta guztiz ere, hauetan, fortuna handien auziarekin ere, Alderdi Popularra eta Bizkaiko Foru Aldundia, Gipuzkoan ere ikusi dugu argazkia, joko horretan, eroso segituko du Eusko Alderdi Jeltzaleak, ezaginik eramangarria izango ote den, finantza kontu potoloetaz ari garelako izketan ez bakarrik abiara hondiko trena, ez da? Ez que gainean ikustu dut horretan ez dugula zalantzarik. EAJ eta PP gai sozioekonomikoetan aliatuak dira. Neurri handi batean, helburu berberak babesten dituzte. Orduan nik uste dut beti erakutsi dula EAJak bi ritmo ezberdinetan dantzatzeko gaitasuna, eta baina ere bai, ez du ladinolako arazorik PPn irudi politiko eskubiraz doan zentralista hori salatu, eta aldi berean akordio ekonomikoa gerdiesteko. Nik uste dut ez dagoela olako alderik enpresa hundien eta aberatzen eta zerga onurak eta horrela defenditzeko orduan PP eta EAJan artean. Biek defenditzen dute, horrek ekarriko digula lana, eskulanaren beharra sortuko dula eta hortik etorriko dela gura beraztasuna helburu politiko, sozioekonomiko berdinak konpartitzen dituztela. Nik ikuste ditu nabardura batzu politika sozialetan, politika sozialetan EAJ zentro-eskuin hartan daula gehiago, PP geolitekena baino, eta gero politika sozialoik aurrera emateko badakite diru barutera. Eta diru hori atea berdala daun lekutik. Eta orduan, lehen aipatu zu Imazena, jeltzalei izitzain baten gustatu Imazek intzuen mugimendu hori alderdi utzit eta osaldiko oso gutxira Repsolen sartzea. Itutzaien oso gauza itxusia zela eta zikindu iten zuela pixka bat alderdiaren irudi hori adierazteko hauek beti daude enpresa honditan, Davida nola kolokatzen dira batetik bestera. Ez beha gainera industrian ibili zen, etzen ibili kulturan, ibili zen balitz kulturan edo kanpo harremanetan, gero zoaz enpresa energetiko batean, ontzaren energia eta industriako zelburu handiko oso gutxia. Horrek sortu zuen, elkarren arteko harreman. Eta ez kargo publikoa izan berea, zati kargo publikoa izan baliz, seguruna sortuko zen horre zintasun legala eta horrela. Tensioa sortu zen horrein artenez. Eta gero, ikusi dugun hauetan Repsolek Petronorrekin duenean keinu bat adiraziz dauzkagun, gain zerga horiek jartzen balin badizkigute, gain irabazi batzuk izan ditugulako krisiaren ondorioz, gure planak eta gure proiektuak gelditu ingo ditugu edo gelditzea pensatuko dugu. Hor asko ikusten oso ikusi ditugu jeltzaleak adiraziz, ulertu behar da, enpresen era berean badakite zenbat eta zer gehiago jarri, orduan kutxa publikora diru gehiago torrela. Eta politika batzuk erresagoan emalitezkera, eta politika horien ondorio politiko elektoral soziologikoak
Baina gero lotxa gutxikin defenditzen dute Bruselan energia nuklearra, energia berdea izendatzea, Ni beti izaten dut, egun baten ikusiko ditugu ogasun diputatuak sindikatuekin batera pankarta baten soldatan igoela eskatzen, ez? Zenbat eta soldata igora gundia hau izan, orduan konsumo gehiago balin badago, zerga gehiago balin badago, diru publiko gehiago dago, gastatzeko gobernu bakoitzak diseinatzen dituen politikatan. Pankartatzean Ni banitz ogasun zelburua, ogasuneko zuzendaria, hobe, herri hontzat ez izatea, baina, esango nuke, bai, segi. Nik ordaintuko nituzke sindikatuen grebak, segi, zuek eskatzen diru gehiago, soldate giotzen balin badira, zuek diru gehiago balin gazu, iten duzu. Dazkazun zorrak azkarra ordaindu, beraz, kutsak ere gustora, ze gutxego da, zor gutxego dago, edo nola itzen da, bado izen bat adierazteko zorrak ordaintzen ez diren, zor gutxego dago, morosidadea, hori da, morosidadea. Eta gero diru gehiago zeu gastatzeko, zuen soldata biko izan balin baizuete, izango zuen diru gehiago. Hori adidez oso proposamen interesgarria litzateke, eta tira, hemen dagokionari edonola ere, ez nago obsesionatuta Urkullurekin, lehendakaria bera delako. Hauteskundeak buruz? Itxoin, baina hauteskundeetara joan aurretik, deigarria ez da, langile publikoak, enpresa publikoak dira, gure nazioko edo daukagunez lurralde honetako enpresa handienak, garrantzitsuenak, Martxelok aipatu du, zerga sistema horretan oinarritzen da, ze fortuna handietatik gutxi raskatzen dugula agerian geratu da egun hauetan. Deigarria, nolatan Urkulluk berak sistema publikoa nolabait denak ez dira izango langile publiko, ezta? Externalizazio, privatizaziora, ez dakit, kompetitiboak eta hobeagoak izateko mundu honetan, ez dakit, horrek beldur pixka bat ematen du, ezta? Denok, zerbitzu publikoa eskaintzen dugu hori muturrera eraman da, jaurlaritza bera bihurtuko nuke eta emango nuke jaurlaritzaren kudeaketa osoa, ez genituzke hauteskundeak egingo, eta orduan hartuko nituzke mundu osoan dauden kudeatzaileatzuk eta ekarri, eta orduan gure lehendakari izango lehiake, ez politikok eta ez herritarrak aukeratuta, baizik eta efikaziaren izenean. Gainera hori... Zerratik jartzen dira kontrasanean kudeaketa publikoa eta efikazia. Claro. Kudeaketa publikoak bermatu beharko lituztekela, bermatu behar dituztela lan baldintza duin minimo batzuek, eta hori pribatuan ez da bermatzen. Orduan ez ikusiarena egiteko joera daukatelako. Baina asko oso modu arriskutsuan zabaltzen ari den iritzi bat da. Politika ez da beharrezkoa, politikoak ez dira beharrezkoak, hemen behar dituguna da teknikari superpoteretsu batzuek, eta teknikoek, zientzialariek kudeatu dezatela gure planeta hau. Hori asko zabaltzen ari den oso iritzi arriskutsua izatzen. Litzateke kalkulatzean aurrekontu publikotatik ze porzentajea dijoan esleipenetara. Zein den kanpoko kudeaketa bat. Eta segurazki porzentai handi bat dela, diru asko dela. Gainera, esleipen horiek ez dute garantizatzen, alegia, diru publikoarekin ordaintzen den lan bada, baina gero langile horien aukeraketan, enpresak egiten du aukeraketa, nahi du irizpideen arabera, eta ez da bermatzen lanerako eskubide berdintasuna. Alegia, lanerako izatea, lan bat topatzeko eskubide berdintasuna, hori deialdi publiko guztietan bermatu behar dena, kasu horietan saiestu egiten da hori privatizazio baten bidez. Orduan batzek kolokatu litzake lanean, behin irabaziazko esleipena, nahi du jendea. Hori nire garaian txiringitoa da izan. Ez zitzaiteko bakarrik, bai. Txiringitoa, hori gustatzen. Txiki muñozak da izan zion klientelismoa. Klientelismoa edo txiringitoa. Baina ez zitzaiteko bakarrik Urkulluz, nik uste EH Bilduk udaletxeetan daukan indarra erabilita lan handi badaukala, zita dago aurreko udaletxe batzuetan, lan handi badaukala, externalizatutako zerbitzu horietako asko, municipalizatzen badao joera bat Europan horren inguruan. Ariketa interesgarria litzake, historian, azkeneko urteetan, ezker abertzaleak kudeatu dituen udalek, eta EAJak edo PSek gutxi izan arren kudeatu dituzten udalen arteko externalizazio maila. Nahi, eta esan, zu iristen bazera udal batera, non zorpetuta dagoen muturreraino eta zure lehentasuna da uretatik burua pixkata altxatzea, behar bada hori aurreragoko pauso bat bezala izango da, baina interesgarria litzateke begiratzea. Bikote, honen ariraia pixkat ikusi duzu inbestiduraren aritik hasi gara tiraka eta hemen bukatu dugu, izan ere arek hau dakar.
hortaz ari gara politika hitz egiten dugunean, baina badira gai gehiago aste honetan, badira gai gehiago bereziki min egiten dutenak ere, eta besteak beste Palestinako afera da berriz ere, Palestinako genozidioa, hilabete pasatxo dagoeneko, 10.000 erailako mahai gainean, baina gehiago ere, hori, astero zifra handitzen doa, izugarrikeria ikusten duguna, Donostiko manifestazioan ikusi zintugun pankartan ere, Martxelo deitzaile moduan, ez dakit, denbora guztian etengabe entzuten ari gara. Gehiago ez dute egingo, noiz geratuko da, zer gertatzen da hemen, ze faktore behar dira hemen geratzeko. Akaso galdera da, geldituko da, gelditu nahi da, akaso ja geldi ezina da. Bueno, ematen du Israelen estrategia kriminal horren ondorioa edo helburua dela Gaza jabetzea. Eta gero, ez on Gaza ataztu konbenita gauza tergitzea. Mapatan dagoego ohitura txarra erakusteko ze sorgordania, baliz dena aginte, Palestinako aginte nazional esku balego, eta gero Gaza ez. Gaza osoa badago, egon da orain arte, Hamasen esku. Baina Zisjordaniaren 60% dago Israelgo gobernuaren ardura edo gestio politiko, polizial eta militarrean. 60%. Eta eraso militarraren azpean ere bai. 20% da mistoa, batzuk daukate zibila eta beste militarra, eta 18% bakarrik eta Zisjordanian barruan, 18% da bakarrik, Palestinako aginte nazionalaren ardurapeko poliziala. Eta han jamaz ez dago, eta jarraitzen dute han ere militarkia. Eremu hori haunditzen ari da, gainera, etengabea idelako zea berriak, kolonizazio berriak. Bueno, maten du Gazaz jabetu nahi dula, Gaza txikitu eta gero jabetu nahi dula Israelek, eta gero Europak galdetu beharko dio bere buruari. Ni lehengoan sinatu agiri bat eskatzen genion, eta gizeinei, eta gero eskatu, ez agire hau, ez manifestazioa agire, beste bat pasatziaten, sinatzeko eta eskatzen genion, Katarreko emirrari, gaina jartzen zuen Su Alteza zuen bezatik, ditu behar dugu Su Alteza, ditu izaten Su Alteza, bere subdito, baina, Su Alteza eskatzen genion zanion, guztet asko eskaera eraginkorragoa da, eskatzea Pariseko gobernuari, eta Espainiako gobernuari, enbaixadoreak erretiratzea. Eta irupen haukat, Zapatero bere garaian inzuenaren keinu harrekin, Zapatero izendatu zuten ostegun baten eguelta hortan presidente, eta handikun pare batea agindu zuen erretiratzea Espainiako soldauak Iraketik. Eta utzi zuen estatu batuetako diplomazia bakarrik, ni badaki bere inguruko jendeak esan da sekulako gurra jaso zula Washingtonetik Zapatero, eta utzi zion erakiari, eta utzi zituen estatu batuak bakarrik Iraketik. Itzazu operazio berbera, gainera, Sánchez bada efekto kolpen zalea, ez? Itzazu operazio berbera, erretirazazu, hasi zaitez zitzeiten, aizeala pentsatzen, filtrazazu prensan, aizeala pentsatzen igual erretiratzea, eta ni seguren hau litzakela izango Europan bakarra. Zer beste nahitezakegu eskatu behar guztia, eta korridore humanitario, eta deun guztia, eta hasi gauzak egiten. Guk herritar bezala hori geratzen zaigu, ez? Osea, mobilizatzea eta eskatzea gutxieneko gauza horiek, ez jarraitu hiltzen. Baina ezin dugu ahaztu, gerra honen atzean, txikizi honen atzean, genozidio honen atzean daudela interes ekonomikoak. Osea, Netanyahuko haindale hilabete terdi erakutsi zuen mapa bat Nazio Batuetan, non esaten zuen guk proposatzen dugu, Txinarek martxan jarri nahi duen korridoreaz gain, hemendik zuzenean korridore bat irekitzea. Eta mapa horretan, Gazako lerroa edo etzen agertzen. Mapa horretan Gaza desagertuta zegoen, irailaren 22an izan zen, eta Nazio Batuen txalotu egin zen. Eta hor atzean dagoena da, lurra hori, terreno hori libratzea. Eta berdin zaio, 2 milioi palestinar horiek akatu edo beste nunbaitera bidale, baina terreno hori behar du bere proiektu hori martxan jartzeko. Eta tamalez, Estatu Batuei eta Europar estatuei interesatzen zaie ekonomikoki korridore komerzial hori ere irekita edukitzea, euren eta atzean hori dago. Eta orduan saltzen dizute, ez? Zea Israelen gertatu ziren atentatuen irudi gogorrak ez dakiz zer, eta hori erantzun bat ematen ari zaiola Israel, gero batzuk esango dute neurrikoa ez dela, eta horrela, baina atzean dagoena da aurretik hartutako erabaki bat tamalez. Eta horretaz jabetu behar dago. Badago, zue jartzen baldin badezue bilatzailean interneten, Gaza, la ruta de la seda agertuko zaizue.
Negocios Televisión izeneko telebista digital horietako baten esplikazioa, eta negozio mailan esplikatzen du. 9 minutuko bideo bat da, non esplikatzen duen oso ondo, zalaparta guztionen mina horren gainean ereikia dagoena dela, korridore komerzial bat ireki ahal izatea. Zer relato eta zer relato ekonomiko, hain zuzen ere. Gertatzen ari denaren ardura nagusia dudei gabe 1989an Israelena da. Baina Arabiarra herrialdek geixin zezaketen Palestinaren alde. Garaipateko Nasser guatzen zate. Nasser, Egiptoko proposatzen zula nazion panarabika bat eta... Baina horregatik egin dute alegin handiak entzeko erditik... Palestino dira estatu arabiarren pariak, Bai. Eta gainera kasu gehiagin gabe, sentsazio hori da. Zuk hartzazu Marokotik Saudi Arabia bitarten bildu herrialde bakoitzeko 10 gerra hegazkin pasa dena gainea, Israel gainetik egun baten, esateko kontu zertan egean. Baina interes ekonomikoak daude tartean. Egipto... Eta hori da, zergatik ez? Egipto da, Estatu Batuak finantziatzen duen bigarren herrialdea. Israelen ondoren, bigarren herrialdea Egipto da. Egipto ez du ezer egingo eta gaina, proposatzen duten korridore horretan, Egipto ere irabazten aterako litzake. Beraz, tamalez berriz, ere, dirua dago... Baina terriblea da, egia da ikusten ditugunean irudiak, behin baina gehiotan ikusi dituguneak, palestinar herritarrenak beraie bertan esaten, nun daude arabiarrak, nun daude gure nahi arreba arabiarrak. Mina, sentitzen dira. Ez, nakba hori, exodo hori. Berriz ikusten ari gara, nakba hori. Izugarria. Beti izan dira pariak, Nasser, falta da, herrialde arabiartan falta da, Nasserren estiloko lider panarabiko bat. Elkartuko duen. Eta Europak dagoeneko, nonbait, Italiak ezik, onartu du, bakoitzak dagokion palestindarren kuota jasotzea. Europaren kanpo arazotako, Europa orokorrean ridikuloa. 2 milioi ieslari kalkulatzen dira, eta horietako asko Europara. Eta dagoeneko bakoitzak bere kuota asignatuta. Gainera, leheno Martxelok esan duena, enbajadak eta kentzea, eta Estatu Espainoletik Sánchezek egin dezakena, hori ari gara ikusten hainbat herrialdetan, baina txarkoaren bestaldean ari dira egiten. Ez eragiten, klaro, hain ez dilako korridore komerzialak eragiten. Ez dute eraginik, ondorioz. Eta gero da, galdera, Espainiak ze balantza komerziala dauka Israelekin, oso txikia. Israel ez da potentzia ekonomiko bat, da potentzia estrategiko bat. Arma sofistikatetan, ez produzioan. Ez dauzka arma fabrika baina erosi egite ditu, erosi egite izkigu, zenerri. Bai, esetena da, Espainiako aurrekontuetan, Espainiako... ez dauka alako eraginik. Ez da, ez da potentzia ekonomiko sendo bat, Txina, Rusia, Estatu Batuak, daudena hundi horiek, Europan dauden Alemania, erresuma batua hundi horietako, ez? Eta estrategikoki, Estatu Batuako aliatu nagusia hor, teknologia militar espioitza aldetik oso aurratuta daude, ondo baino ez zituzten harrapatu 1000 eta piko, ez zituen ikusi zen bat, ez dira saltzen teknologi militarra eta defensako teknologi oso landua munduziari, Pegasus famatu hori ere Israelen eintzen, eta kapazak izan ziren aurrikusteko aiziela muitzen 1000 eta piko miliziano palestinar sartzeko moduan, orduan ez dakit urrenkon Israeleri erosi behar zaizkion espioitza... Hori ere zalantzan dago, sartu gabe horrelako paranoiatan eta horrela zalantza hundiak daude, benetan Israelek etzekien hori gertatzea zijoala. Ematen du bidea. Eta orduan, ordaindu beharreko koste bat izan ote denez. Horrekin utzeko dugu, badauka oendekan asko eta tamalez iruditzen zait astez-aste jarraituko dugula Palestinako genozidioaz, txikizioaz hitz egiten. Eta orain tartea, Ekil doktorea. Gigi Keil, akaso beste belaunaldi batekoak, akordioak, akaso albiste txar bat besteren atzetik jaso ostean, badirudi orain Sánchezen inbestidura akordioa la hostia dela, ez da, badirudi, ez dakit, laster batean erreferendumak, estatu nazioan hitza, ez dakit, osakidetza on bat, berriz ere,
Tira, palestinarrak, nahi baduzue badakizue, sartu aljaziran, zuzenean, YouTube kanala ere badu, mobil bidez, telebistan Chromecasta baliatuta, informazio zuzena. Esaten dute beti Gaza eta Israelen arteko gerra dela, eta akaso hala da Cisjordania Israelena delako, eta akaso Gaza zen azken lurralde ez erabat okupatu edo eta autonomia gordetzen zuena, eta lerroburuak horixe diote, ezta? Honezkero, Gazaren erdia erabat suntsituta dagoela, eta mendebaldeak eta bereziki Europak onartu egin duela, irentsi egin du, orain arteko giza eskubide, eta zoru etiko moral guzti horiek ganberan geratu dira, eta Mossadeko buru ohiak esan bezalaxe 2 milioi palestinar horiek munduan erraz kokatu daitezke, eta asko zobe biziko dira Kanadan esate baterako Gazan bertan baino. Eskerrak, oraindik ere, mundu hobe baten aldeko aldarrikapenek hor segitzen dutela, asmoek nahiek, Rage Against the Machine, hau ere akaso baten batzuk ez duzu ezagutuko, tira, rockaren gau handian, estatu batuen bihotzean, hause izan da mezua. Like music is not something that happens, it's something you make. Thank you very much. Aldarrikapenez haratago baina, momentuz palestinarrak salbatuko dituenik ez da, eta itxura eskasa du guzti honek. Itxura eskasaz mundua hankazora dugun honetan, nor demontre dabil Ferraz inguru horretan? Sardinia freskue! Eta Kapitolioko estena, ezakit, irudimentsu horiek ezakit, garaitzeko asmoz ere baute dira batzuk. Hoy hemos conseguido algo muy grande en España, pero yo me voy a mi casa a cenar. Y Daniel, mi amigo Desocupa, también se va a su casa a cenar. Los que hayan convocado y los organizadores, pues seguirán allí, Dios sabe qué. Vuelta.info, sartu Twitterren, urriaren 31an sortutako Twitter kontu bat da, eta antza denez, ez dago inon inskribatuta badirudi, eta hedabide Espainiarretan arakatuta, Voxek sortutako elkarte fantasma bat da, eta beraz, nortzuk ote dabiltza Ferrazeko festa hau antolatzen, nortzuk izango ote ditugu inbestidura egunean kongresuaren ingurumari horietan. Frikiak bai, ziur, badakizue, Franco ere bere etxetik atera zuten horretan ikusi genituenak, baina nor dabil guzti honen atzean pista batzuk baditugu oso publikoa izan delako kontua. En España está habiendo una reacción que yo tengo que calificar de muy sana porque le están mermando su libertad. ¡Vote, vote, vote, separata, que no vote! Que unos políticos queden al margen de la Administración de Justicia por conveniencias políticas, creo que es muy bueno que haya una reacción social. ¡Puigdemont a prisión! ¡Puigdemont a prisión! Lo que pasó ayer en Ferraz es una expresión popular, espontánea. ¡Viva Cristo Rey! ¡Viva! Sare sozialetan harakatzen segiz, ezagutzen duzue hobeagoak aterako gara, saldremos mejores du izena, emakumeak, gu bezalaxe, eta sare sozialetan arrakasta itzela dutenak. Hauen apostua guk porrere egina daukagulako, asteazkenan izango ote da inbestidura hori, ala beharrezkoa izango dugu, itxaso atutxare platora gonbidatu dugulako eta inbestidura pasartez delako etorreko besteak beste. Baina donola ere, gobernua osatu aurretik, podcast honetako aurkezlearen hanka postizoa, baietz lehenago iritsi, asmatu dute? Para brindar. Mira, ahí la A ver. Iritsi da, bere hanka postizoa, lehenago iritsi da. Nahua Albak ere hori esaten zigun, umorea, inteligentziaz baliatzea, garaiotan bere biziko arma izango dela. Es una prótesis para amputación transtibial, como la mía, de un plasticucho... Siempre trans algo, Nerea? Siempre... Beti trans, eta bakizue, gai guzti hauek elkar gurutzatzen ari dela. Gaur beraz, gure azken agurra, guzti honetatik, hobeago aterako ote gara? Es una cosa como un poco hecha en casa con la amputación nova. Andoni Ollokiegiri eskatu diogu, badakizue, greba feministaren inguruko, bere analisi sakona. Andoni? Asko.
Rengoa. Uste dugu oinarri zintzo, arduratsu eta konprometitu batzuetatik abiatzea garrantzitsua dela. Horregatik ezin dugu beste alde batera begiratu eta San Andres eguneko egitaraua lehenetsi. Inkompatibleak dira. Jon Iraola, azaroaren 30ean Eibarren zaintza edo festa. Eskerrik asko. San Andres jaiak dira azaroa 30, feministak grebara, alkateak marmar, Eibarren taparranda bortatu behar, emakumeen greba tabernaren zatxar. Feminismoa omen oraingo afera, gaia aipatu eta urrengo galdera, lotxarik gabegoa festa egitera, eta bakarrik buelta gaitezen etxera. Ai, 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 feminismo eta kai. Ai, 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 feminismo eta kai. San Andres jaiak dira azaro 30, feministak grebara, alkateak marmar, Eibarren taparranda bortatu behar, emakumeen greba tabernaren zatxar. Ai, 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 feminismo eta kai. Ai, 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 feminismo eta kai. Feminismo eta kai. Eibar daukagu blai. Izan ere, jakin edo ez dakizuen ontzat, honen inguruan kontua da greba feminista orokorra azaroaren 30ean, Eibarko festekin bat atorrela, eta orduan bertan galdetu zieten, bertako alkateari halako prentsaurreko batean ez da, eta zer gertatuko da azaroaren 30ean, egun hortan ez da egitaraua edo izango eta, haren erantzuna izan zen. Urrungo galdera, mesedez, ondorioz ikusi genuen, motorra berotzen alde guztietan. Beno, eta motorrak berotzen edo ez, Behobia. Lasterketa, erraldoia. Nik egia esango dizuet, Miren eta Martxelo esango nuke leno beroketak egiten ikusi ditudala leno hankak luzatzen. Martxelo? Ni 1:21 indanago. Horregatik? 1:21, 3.000 lagun bakarrik atatzen ginen. Mendian ibiltzen naiz, baina aldapa honditan ez ziren zibili, bestela jartzen zedako mina gerriko 2 puntutan, eta honetan katakordi baten da, mago zurten ere gorputzarekin. Hori adinak erakuste gu. Baina ez dakit Behobia iritsi den puntu batetara, esaten ez da, batzutan zuaitz bat landatu, ez dakit zer egin, liburu bat idatzi, eta Behobian atera. Gure eskualdean izugarria da, gure eskualdean Behobia baina 2 hilabete lehenago. Eta nazio izaera bat lortzen duena. Hori ez, eromena, korrika ibiltzeko eromena izugarria da. Orduan, bueno, alde positiboa, hori, guri berriz ere eskualdea itxi egite zaigu, nik berriro ere aldorretatik, oso kirozale ez naizenez, koste egiten zaizkit, olako gauzak, baina bai, jendeak ilusioa handi sartzen du, gainezka dago, eta, bueno, bada karrera bat, herritarrentzako, gero egongo dira hor batzu joaten dianak marka egitea eta ez dakiz zer eta horrela, baina gure inguruko askok dute euren helburuetako bat gutxienez bizitzan behin korrika egitea Behobian. Ez da nire kasua. Ekin izan ere, asko esan dugu orain mozorrotuta ateratzen direla, badirela gauza bereziak, eta badago bat bereziki oso ezaguna dana, eta zu korri egiten, akaso etzinen aterako, baina bai ibilizarela Behobiaren inguruan, ez da? Ni ere atleta izan naiz, baina egia da Behobia ez duela sekula korritu. Uste dute oso garain makarrak harrapatu zizkiala eta ezakit. Ez ginen animatzen, baina gure auzoko makarra batzuk, makarra ez, gure auzoko heavy maiteenak urte ez urte korrikan aritu dira, baina baita errepide bazterran ere, gaintxurizketako hor bada, gaintxurizketa ondorengo ez, Oiartzun aldera, ez dago inortxo ere, baina badira, Donostiako heavy ezagun batzuk, 20 piku urte daramatzate bertan, eta urten gainera, omenaldi berezia Behobia lasterketak berak, kamiseta, pirata irudiarekin zergatik, tira, orain azalduko dizuegu, goazen gaintxurizketa aldera. Behobia, rock and roll.
ikusten duzue, kokapena, hor dago errepide seinalea, Lintzirin, La Rosa, ezaguna ere, akaso batzurentzako, tira, hortxe bada autobus geltoki bat, eta hortxe biltzen dira, ze urte batzutan eguraldi ederra egiten du, eta beste batzutan ez hainbestekoa. Goazen, bertan biltzen diren, Donostiara hoen gara. Bide-bidetan bizi da gaur egun, baina egiatarra peto-petoa, Jaime Altzugarai eta Kuadrilla azken urteetan. Bertan bildu dira, zertarako lasterkariak animatzeko. Oraindik ere Ekuadora izaten dutelako aurrean, bulebarrera heldu arte. Konta iguzu, Jaime, ze nondik dator kontu hau, zenbat denbora daramazue nolatan? Hemen zehazki, 20 urte horrela, Pili lagun batekin hasi nintzenetik, etortzen da lagun bat nirekin, Pili, onjardikoa. Eta arrezkero bai ibili hemen, baina lehen ibiltzen ditzen ni bakarrik Orgoian, entzurizketan eta Orgoian. Vale, galdera importantea. Playlist, nola moldatu zeate? Zegartzen zenuten banaka, kantak, nola zein izan da prozesua? Bueno, bai, hasi. Nik uste nun kotxea ekartzen nuenean, ateak iraikin nire musikakin, orduan horretik zintak ibiltzen nintzela. Zinta jarri nire zintak, ateak ireki, musika topea jarri, horrela, gero CD-ak, eta azkena bukatu du, moderno, pintxoakin, prestatzen dut etxean, ordu pila, eta abesti guztia jarraian tarterik gabe, problema batekin, eta beste guzti. Bueno, Jaime, hau bai azkena. Aipatu dugu herrikoia, eta beste, baina Behobiak baldin badauka esan nahi bereziare bada aldarrikapenagatik, ezta? 11 aldarrikapen mota ikusten ditugu, baina horrek ere bizirik gaudela edo lasterketa bizi badela esan genezake zentzu horretan. Bai, horrek ere posten duz, etortzen da, hemengo jendea betikoa, eta baina baita Kataluniatik eta beraien historiakin, hemendik pasatzen dira, denak ital, eta posa ematen du alako lasterketan, hori ikuste, Haupa, zue bezalako jenderengatik ere joan da Behobia olako kutsu berezi bat hartzen, beraz beste 20 urtetan horre egoten bazerete ere, animo. Eta miren, bazenuen ez da, puntutxo bat esateko. Esaten genuen aldarrikapenentzat ere tokia badagoela Behobian, herritarra dela eta aldarrikapenak ere tokia dula. Eta bakarrik, lehen aipatu dugu Palestinan gertatzen ari den sarraskia, baina munduan asko dira bere herritik ihes egitea behartua daudenak, eta ez dezagun ahaztu Behobia pasatzen den inguru horretatik Aitamari itsasontzia Pasaiko portuan egoten dela, eta ekimen bat egin dute Behobiarekin lotuta. Horeretan, 11. kilometroan, garai bateko gasolindegia zegoen tokian, egongo da lona urdin bat jarria itsasoa irudikatzen duena, eta eskatzen dute diru laguntza ematea. Txampona bota. Korrikalariak badakit ez dezutela boltsikoan eta horrelakoik eramaten, animatzera zoaztenak eta animatzea zoaztenak edo oraingoan ere eskuzabal izan zaitezte eta lagundu Aitamariri. Asko daukagu egiteko. Eskuzabal, Aitamariri laguntza, eta beno, ja, amaitzeko eta agurra esateko, leheno gelditu da galdera bat, ez dakit, bata bestean hasi gera, eta gauza batzuk erantzuteke, eta kuriosidadea geratu zait Martxelo entzuteko, hauteskundeak noiz ditugu? Gasteizekok? Bai. Aurreratu ingo dituzte. Aurreratu bai, noiz? Balduzu idearik. Epe batzu badaude, Espainiako Europako hauteskunde daude ekainean hasieran, beraz, eta 30 egun, berrogeita izan badien, kalkulatu da berri buelta hortan. Izango da, nire ustez... Europakoakin bat egingo dute? Ez. Nire ustez, ustea da, ez denete. Nik ez dut uste konbenitzaionik EJ-ari berriro Espainiako hauteskunden bigarren partea izango dira hauteskunde polarizatu horietan lehiatzen ibiltzea, jakinda EH Bildu gorakadi joala, haiek berak hasi dira, uste EJ-arentzak, honen adiela, EH Bildurentzat ere bai, honen adiela zure hauteskunde propioak, zuretzat zure lurraldeko, zuretzat bakarrik, eta hortxe lehiatzea. Gaur arte zalantza zen investidurarik egongo zen edo ez, Espainian? Ez zalantzarik, ez zalantzarik. Bueno,
Zalantza teorikoa. Miren, bi agenda eta etzegon zalantzarik. Argi, bai? Bai, Martxelo du egitazkoa eta nik dut alegizkoa. Baina egin aposto. Nik diot, investidura estazkenean eta autonomikoa erabizke martxoan. Nik aurratuko diela. Martxoan, bale, batearekin. Miren? Pues aste santua baino lehen izango dira, ez oporrak ez dizkigute ondatuko. Aberri eguna baino lehen. Beraz aurratuta. Aberri egunaren aurretik edo ondoren. Aberri eguna baino lehen, oporra baino lehen. Bola magikorik ez daukagu, argi daguna da. Barkatu, itxasatutxa esan duzu, itxasatutxa koldela gutxi irrati baten esan zu hauteskundek aurratu beharko leakela eta hurrengoen eman zion lepoko bat zea, Urkulluk. Komentatu. Horri duzan egin aurratuko ziren. Baina zitzaion gustatu, bera ibiltzea espekulatzen erabakia Urkullen. Eta lepoko eman zion Japoniatik gainera. Bai, Japoniatik. En fin, itxasatutxa, hemen daukagunean, galdetuko diogu. Martxelo Otamendi, miren Logorburu, Ekina Torresagazti plazerra, beti bezala hemen izango gara. Datorren astean ere gai hau eta askoz gehiago ikutzeko. Ongi izan, Maio.